Urtarrilak 28, ostirala. Gaurko egunez 1956ko urtarrilaren 28an, Bulnes plazako sarraskia gertatu zen Santiago, Txilen. Milaka pertsona prezioen igoeraren eta eskubideen murrizketaren aurkako protestan ari zirela, karabineroek tiro egin zuten jendetzaren aurka. 6 lagun hil eta dozenaka zauritu zituzten. Hildakoen artean zegoen Ramon Aparra Alarkon, 19 urteko gaztea, eta Txileren askatasunaren aldeko borrokaren sinbolo bilakatu zen. Gerora, bere izenarekin mural subertsiboak margotzen zituen brigada sortu zuten eta Victor Jarak berak ere kantu bat eskaini zion.